Itzekin, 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 itzekin. Bai, alaxe da. Bai, Araba aldera berriz ere gau ez Trebiñutik, bai, ederra izan da ezta. Etzen asko ikusten, baina, bai, Lizarraldea, bai, jendetsua, Lizarrakoa, ederra izan da. Bertxotan, bai, bertxolari bat baina gehiago izan dugu. Bai. Eta Bilbo handia, bai, Euskal Herriko populazioaren gune nagusienean da, honezkero, korrika. Hemen, gaude! Euskararen alde! Arrektorela! Opa basaburua! Gukori, eutxi! Gora korrika! Tipi tapa korrika! Hau pasue! Eta 7 kilometroa. Hau pai, korrikaren ekuadorrean gaude! Lizarra izugarria izaten ari da! Tipi tapa! Hori, tipi tapa! Euskarak ez duelako mugarik! Tipi tapa! Tipi tapa! Lizarra jaso denok eskua! Baraton korrika hori! Korrika Arabara bueltatu da, Murgian gaude, 1457 kilometroan Murgiako eskolak hartuko du lekukoa hemen kilometro honetan, eta ikusten duzuen bezala jendetza dator, korrika badator, eta furgonetaren atzetik jendetza ikusten ari gara, baita euskararen aldeko aldarriak ere entzuten ditugu. Argi gelditzen da beste behin ere Euskal Herrian euskararen alde egiten dutela, eta baita Araban ere momentu honetan hotza egiten du, baina ez goizean bezain beste. Baina argi dute korrikalariek korrikan jarraitzen dute, eta euskararen aldeko aldarriek Euskal Herria zeharkatuko dute, bai euria egin, bai hotza egin, bai elurra egin. Bai, Lizarraldea. Bai, Nafarroa eta Araba arteko mugalde hori. Hori du korrikak. Alaxe ezagutzen baita Euskal Herria, ez pentsa dena A15, A8, N121, Euskal Herria bat eginda dago, eta hori euskararen bidetik lortu dugu, baita aurtengoan ere. Tipi tapa! Bagoaz, Lizarra, hau jendetza! Benetan Bizkaia! Lizarra izugarria izaten ari da! Tipi tapa! Hori, tipi tapa! Hemen gaude! Haupa Lizarra, hemen gaude! Biba zuek! Ia Lizarra, bagoaz aurrera! Euskarak ez duelako mugarik! Tipi tapa! Tipi tapa!
Kaixo, Aiara. Kaixo Udane. Bueno, hemen Amurrion gaude eta 22. korrika hastear da. Gainera, 11 egunez korrika jarraitzeko aukera izango duzue 24 orduz. Eta bertan hainbat elkarrizketa korrikalarien ahotsak edota zenbait bitxikeri ikusi ahalko dituzue. Euskal Herriko plazat, txoko eta herrietan ibiliko gara. Beraz, adi 11-ara. 22. korrika Zaratetik Manurgara bidean da eta hemen 1464 kilometroan aurkitzen gara. Lekuko eramango duenekin gaude oraintxe bertan. Eguardion Josune. Kaixo. Bueno, gogotsu zaude lekuko eramateko? Bale, oso emozionatuta nago. Orain dela 21 urte ni kuko erama nuen. Ni aurdun zegoen, neungoen, eneko. Eta, bueno, eta gero, bo seguna eneko nazio. Bai, erdito zuen. Eta orain, eta gero, bueno, ancestroak, euskerak, euskaldunak nahi eta gaur eramaten dut kuko, bueno, oso posten naiz. Ikusten dut, euskarari ere zuk eusten diozula, ez da? Pixkanaka, euskara eusten. Bai, ikasten ari naiz, eta, bueno, pixkanaka, eta aurrera korrika. Mi esker eta euskarari eutxi. Eskerrik asko. Bestalde hemen Manurgan kataluinar batekin topatu gara, eguerdion. Pues estoy aquí en casa de unos amigos, en casa d'uns amics que he vingut a veure uns dies. Gure etxean, lagunen etxean dago, egun batzu pasatzen eta, bueno, koinziditu du hemen korrika genuela eta etorri da ikustera, ezagutzera. Eta parte hartuko duzu? Participaràs? Sí, una mica. Ho trobo molt important, això de fer aquesta cursa per l'euskera. Bai, pixka bat. Oso garrantzitsua ikusten du korrika hau egitea euskararen alde. Eta beraz, euskarari eustea garrantzitsua eta korrika ere. Por lo tanto, empujar el euskera y seguir con la korrika es importante, ¿verdad? Per suposat, és superimportant, és superbonic i ho apoyo totalment. Jakina oso garrantzitsua eta polita da eta guztiz alde dago. Mi esker bioi itzultzarren eta mi esker zuri. Eta hemen Koldorekin ere topatu gara, eguerdion. Eguerdion. Ikusten zeitut hemen zure laguntaldarekin bizikletan, korrikan parte hartuko duzue? Bai, noski bai. Normalean atatzen gara bizikletaz, asteazkenetan, ostiraletan. Eta, gaur korrika pasatzen dela baliatuz, korrikari ongi etorria mateko. Gaztizen ez genuen ukera izan, kanpoan gendelako, gaur aprobetsatu beharko da. Ikusten dut, korrika ez duzu egingo, baina bizikletan gaur egun geroz eta gehiago ikusten ditugu ez, azkeneko edizioetan geroz eta gehiago, orduan beste modu batera eutxeko dizu euskarari. Bai, lagunduko dugu pixka bat, seguro honeko pegiraino, pelotoiaren atzean jarriko gara, eta laguntzeko eta korrika ospatu behar da, gure jaia data. Mi esker eta disfrutatu. Eskerrik asko, Bai, Lizarralde bezalaxe. Araba eta Bizkai alde hori, Gorbei aldea, ederra izan da. Bai. Bertxotan ere, hemen ere bertxotan aritu dira. Ederki, guazen bertara, bai. Erretiraren karril bakarra hartzen saiatuko gara, dos. Gora izian euskalduna! Gora euskaldunekuak! Urteetan eta urteetan egindako lanagatik eta egiten jarraituko dutenagatik. Apa zuek! Apa guztiak! Tipi tapa!
Epa, epa! Egun hon, neskak! Bueno, eta Zuiako Gazte Asamblea daukagu hemen, indartsu dator etorkizuna! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Zuian ere, euskarak! Zuian ere, euskarak! Zuian ere, euskarak! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hori, gora Zuia euskalduna! Gora Araba euskalduna! Eta gora Euskal Herria euskalduna! Gara berriro lehenago bildu erara berriro zendi maiteke hemen gure euskararen taupada euskaraz guzti duzu jata euskaraz guzti Araba gora Zuiako herria eta gora Gazte Asanblada gora Zuiako herria eta gora Gazte Asanblada. Hapa zuek! Korrika badator! Hitzetatik, ekintzetara, euskaratik eta euskaraz. Sartu korrika22.eus webgune berezian eta zuzeneko emisioaz gain, nahi duzun kilometroa hautatu, ikusi, deskargatu eta partekatu ahal izango duzu. Eta ez galdu eguneko galdera. parte hartzaile guztien artean zozketa egingo duguta. Aurten ere, korrika 11. Aurkitu, ikusi eta partekatu. 11. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Bai, Aramaio ez da Gipuzkoa, ez Bizkaia ere ez. Araba, bai, Arabako Suitza txikia ere deitzen omen diote. Mane Xagirre? Bai, bertakoa. Hau ere, bertxotan. Errepidea eman zuek zuen hankekin, benga Donostiraino ekin eta ekin, Ubideko ekin ta gu eta hitzekin. Larai, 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 gu eta hitzekin. Korrika kantuz kantu gaur ilusio bereziz gainera. Aurkeztuko dizugu atal hau izan ere. Norkeztu gogoan izango, Gose taldeak ekarri zigun korrikako kanta indartsu bizi, Ines Osinagare, alaxe dator, bizi, gabo. Berroi urte baino gehiago izan dira, korrikak kantuak badituela, eta 2011 urtean Goseri egokitu zaion kantu egitea, eta horrela sortu zen, pausoz pauso, euskalakari kanta ez? Hori da, akorduen daukot zelan kotxean injoien, Getaira bidian, eta telefono bat. Ez dago ezagutzen ez dago telefono bat. Gertatu ahal izan zen ez hartzea telefono dei hori, baina hartzen duten telefono eta bai, Inez, eta bai. Kaixo, Edurne Buru Arnaz. Ui, kaixo? Bueno, bakizu korrika izango dala, titititatata, gure guztu egitea kantua. Eta kortanaz behar izen hauela horrela denbora luze bat lurra hartzeko. Deitu noziera telekile, flipau. Bai, sekulako orea plazarra eta ardura. Holan, Hiru gauzak, ez? Bai, ez igual, parte berdinetan, baina bai, hiru gauzak. Gainera ardurak niri hasieran asko influiruz estan kantua egiteko garaian, goratzen naiz kantua egiten genbiltzala eta etengabe pentsatzen dagoela. Ez, zelan zaitituko dago hau jendeak entzuten duenean korrikako kanta, ze korrikako kanta bada pixkat zuk egiten duzu, baina ez da zure kanta bat, apur bat
ez? Badaukorrelako denon kantua da, hola himno zela baitz, eta bai, osea, autozensura hori naukon etengabe esan biharra, fuera. Bai. Azkenean jendearen oroimenetan geratzen den kanta bat da, ez? Esan daiteke igual kantak hasieran zirela testimonialegoak, baina esan daiteke igual 2010 urte inguru horretan indar asko hartu zutela ekimen ezberdinetako kantuak, ez? Bai, nik momentu batzutan, garai hortan bai eukin dauen sensazioa herri hontan jartzen genuela, baina herri hontan plazan txampiñoi bat jartzen dugu eta ero kantu bat itxen dutzago. Eta bai, ez dakit, ez? Goratzen az, kantuak eiteko edo enkarguzko, zein beste enkarguzko kantuak, baina bai herri mugimendu ezberdinetarako kantuak egitekotan, badirudi kantuak emango dotzala horri ez dakizelako jartzen, ez? Da bukatzen genuen diten kantu pila bat gelditzen zirela hor pasata, baina korrikako kantuek badaukate gelditzen dira nunbaiten, ez? Osea, guk atzerrian eta kantatu izen gauenean euskalakari, esaten genuen, kantu hau ingenuen korrikarako dala euskaldunok danok elkarrekin eta irribarrez egiten dugun manifa bakarra. Eta igual komentatzen genuen korrika da, eta kantu hau furgoneta batean eguneko 24 ordutan Euskal Herri osoan zehar entzuten da eskolatan, entzuten da euskaltegitan, entzuten da tabernatan, entzuten da agian inoiz zure kantu bat entzuko ez litzaken leku horietan. Gure kantua entzun zen teleberrian, entzun zuen gure amak, gure izebak, gure amamak, eta bueno, hori da oparia, ardura, eta uste dut badaukala erantzunkizunetik baita ere, korrikako kantua egiteak. Korrikako kantuak aro-zaro joan dira garatzen, momentuko musika tendentzietara egokitu dira ere, triki esaterako hausera bilitzen 80. hamarkadan, Tapiak egin zuen, beste Junkerak egin zuen ere, hainbat egin zuten. Zeneltzak ostean, ez da? Ostean izan zen, bai. Baina esan daiteke, trikia zuek erabiltzen zenuten moduan, lehenengo aldia zela, pixkat, modernizatze horrekin, ez? Bai, oin gutxi ikusi nauen Euskalakariren bideoklipa, etxean atera zen gaia, etxeko txikia hundienakin, oin kastoran korrika beste, ez dakiz zer, eta bakizu zer, behitz, eta jarren kontatu notzan, eta behiratzen zuen horrela, ama, eta bai egia da, denpurakin, ikusten dela pixkat viejunoak bezala, garaian oso moderno eta oso, ez dut esango transgresore, baina bai momentu hortan iraultzailetxo ziren gauzak, ez? Iraultzailetxo nahi dut esan, goze bazen gozeren marka bat, ez? Gauzak ordura arte egin zirenak ziren modua, etzen beste modua proposatzen genuen gozen. Ez hobea, ez txarraua, ez modernoagoa, ez iraultzaileagoa, gero hori norberaren epaietan dau, baina bai, ez? Orain ikusten dut, goratzen naiz ze abrigo neukan jantzita, goratzen naiz erosi nuenean abrigo hori, eta daukate etxean abrigo hori. Ez dut berriz jarri, ez dut berriz jantzi hor dau artista abrigo hori, baina bai, ederra izan zen. Bai, eta trikia, hor zegoen baita. Esan daiteke, korrikaren kantuek bi aspektu dituzte, ez? Alde batetik musika dago, eta bestetik letra askotan bertsolariak, idazleakin izan dute letra. Zuen kasuan, musika eta hitzak gozak egindakoa. Bai izan zen apurtxo bat, ez balintzatxo bat, baina bai, ia jarri genuen balintza, esan genuen, ingo dugu korrikako kanta, baina guk ingo dugu letra. Eta horreki genuen negoziaketatxu bat, ze musikari ontzaten bezala, oparia, ardura eta nola da, ikusgarritasuna eta ez da bakarrik ikusgarritasuna, nik uste dut korrikako kantuaren enkargua badela horrelako aitortza bat bezala, ez? Egiten zabiltzan hori aitortza bat eta nik Edurnekin konpartitzen duen gero beka bat bezala. Momentu hartan gozeko korrikako kantua egiteko enkargua gozerentzat bai izan zen, zein Eusko Jaurlaritzak gozeri eman dion edo zein diru laguntza, baina askoz beka errentagarriagoa. Ez bakarrik promozio aldetik baizik eta korrikako kanta egiteak ematen dizun autoridade kultural, musikal, kolektibo bat bezala, ez da? Baina, gozen kantuak eta letrak egiten genituen guk, oso gutxitan egin ditugu beste batzun letrak, Eneko Barraberenak egin zigun letra bat, baina jazta. Eta
Eta bai, eta goratzen ez gainera hasi ginela letra egiten, eta ziren sartu nahi genituen kontzeptu pila bat, ez? Nik letrarekin nahi genuen zelabait azaldu, nik trikitilari izatearekin sentitu izan dut hori askotan, eta musikari izatearekin ez dagoela modu bat eta bakarra izateko. Ez dagoela modu bat eta bakarra euskaldun izateko, ez dagoela modu bat eta bakarra euskalakari izateko. Ez goratzen oso ondo zelan zen, baina goratzen naiz lesbiana hetero gehi ginen, eta esaldi hori baizen oso kontzienteki sartutakoa, ez? Nire egiten zitzaidan oso potentea Euskal Herriko eskola guztietan egiten ziren korrikaren inguruko unitate didaktikoetan edo dena delakoetan eta letra ikasi irakurtzen eta aztertzen ari ziren leku guztietan hitzoiek sartzea. Goratzen naiz nire orduango ikasle baten ama batek, andereñoa zela, esan zidan, zelan egin duzue letra hori? Oso zaila da umeekin ikasteko. Ez, klaro, ze bakoitza begiratzen dio korrikako kantuari berak erabiltzen duen hortan, ezta? Edo, nik azaldu behar izan dio gure etxeko aurrari zer den lesbiana izatea, oso ondo, hortarako sartu dira. Esan daiteke, korrikako kantuak denetarik egon dira, baina hau esango nuke korrika egiteko kantu hon bat zela, ez? Erritmoa behintzat bazuen. Hasi ginen denboratik, nik goratzen naiz orduan, korrika ez nuen egiten, baina korrika egiten zuten lagunei galdetu nien ze bit da guai korrika egiteko. Eta, egin ostean inkestatxu bat, 150. Eta, 150 da bit bat oso teknoa, oso ez? Eta gozen askotan nabiatzen ginen, konposatzerako garaian, askotan nabiatzen ginen tempo batetik. Ondo Inez, badator korrikarako prest? Gure etxean eta gure familian korrika da zerbait oso berezia, ospatzen dugula emozio bereziarekin, ikutzen gaitu alde desberdinetatik eta izango gara, noski izango garela, ingo dugu korrika. Zu iraultzaileek ginen, enpresari eta sindikatu ginen, lesbiana hetero gehi ginen, gehiegi izan ginen nahikoa ez ginen, euskalakari izango gara. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskalakari. Pausoz pauso gelditu barik, pausoz pauso maitatu ari, pausoz pauso euskalakari.